Txistu bat egin hasi nahi zu? Elkar ez haute zuten? Bista ez igual, nahi sonatzea dit. Igual telebistan ikusi ez bat ematean. Igual afterren batean edo. Ai, after batean ez. Getari, proposamena egin genizunean bikografien, bueno, honetan parte hartzeko, beste bikotekide batekin, Ursula Strongekin esan izun, eta zer pentsatu, ze hibili zinen? Esan, Ursula, Ursula. Ez que holan ere inguruan, klaro, banekien euskaldun ez da martzala, ez behintzat euskara zitzein martzula. Eta inguruan inor, hasi nintzen interneten begiratzen, ezan existitzen Ursula hori. Eta azkenean lotxe abantzi da, baina galdetu harri zen izun ebarkatu eki, baina nor ostia da Ursula. Ba hori, Uxua de la Fuente @ Nina? Izen artistiko interesgarria daukazu. Ba, asko da azkat. Azkena, Ursula Strongen ondorengoa? Nina Coyote. Eta nor proposatu duzun izen hori, zure buruari jarri zen nion, izen artistikoa taldean erabaki izan duten? Ez, ba, bueno, neko historio txur luzia da, baina ingen unolako bidai luze batean desertu, estatu batutako desertutikan, ba, olako... Jira batean edo oporretan? Bueno, hori gero guatuko ez du. Baina, orduan, basamorua... Gauze ez dala jira arteko opor egun batzuetan. Eta holako raiadia bat sartu zitzaidan, eta hartu nun sagartzuku galoi bat, eta erretzeko belar pixka bat, eta igon nintzen arroka batetara. Eta hor, pues, iuntzea ikustea, eta ba, beste tornaduak nun bai mugitzeko gogoa zekan, ez dakit, baina nik ez ni bertan, oain arte geldituko nintzen bertan. Eta hor duen, jetxi hortikan, venga, Coyote, venga, zu, nina Coyote, jetxi hortikan. Eta hola, eta gaur arte. Bueno, interes garri dutzen zait. Coyotearen interu benetan. Nahiko Coyotea naiz bai. Getari, badira urte batzuk, Uxua ezagutzen dezula, baina elkar ikusi gabe, ziurrenik tarte bat bai. Noizean behin kointziditu dugu lanen batean, pelikula bat egin genuen elkarrekin. Pelikula? Mugaldekoak. Eta serie bat, ez? Bueno, lehenengo pelikula eta gero seria. Eta bueno, noizean behin lagun asko ditugu aman komunean, eta bueno, noizean behin ikusi gara kaletik. Gero kontzertu dara etortzen da batzutan, Getari kafean txokira lehenengo filan. Bakarrik, baino dena eman da, tio, nire pasatu nun kontzertua bera idegira. Beste behin, nungo jaiak zian Bilbon ere. Agertu nintzala lagun batzuekin, enekien zuek hortzen detenik, eta justo, sorpresa, por marabila, kalimotxo. Umiak, umiak, subgraben gainean dantzatzen. Oso ondo pasa genuen, nola da udaletxeatzeko... Bai, Tiboli Estrauko, ez... Bueno, parrandataz hasi gehizketan segituen, azkeneko parranda, gogoan dezuena? Eri ezin da esan. Etxian. COVID garai hau iritsi aurreko, ez dakit, beste garaiekin zu gehi nahi nuen, eh? Baukazute horretzapenik, askatasunean, bizi ginen garai hortatik. Bai. Nostalgiarekin. Nostalgia asko. Eta desiatzen, azkar pasatzen denez, porque bestela danak eramago gaitu aurretik eta ez da plana. Espaldima estresagatik. Hori da. Estresa ia erortzen zaigulako, eta 5 kilo hartzen ditugulako. Bueno, baina badakigu horri buelta emango diogula eta urte berriari asmo berriak jarriko dizkiogula. Asmoa beti onak. Imaginatzen duzu, hau gertatu izan balitz, 16 urte, 14-16 institutora, gu oso ez joan ginen institutora, ez gaur egun, 16 urte artez dira eskasi gerturatzen, baina... Gertatu, ez zara usartu esaten, esautzen gerala institutokti, baina zurekin batera gertela. Baina gaur, gidari lana tokatzen zen. Haize, baina imaginatu, egia da, instituto garaian harrapatzen gaitu guztionek, gainera gaztengan jopuntua jarrita, behintzat, fokoa bai, azken titularrak ikusi ditudanak, gazten kutsatze tasa jaisten ari da. Eta jaisten ari da,
tabernak itxita daudelako, kalean elkartzeko muga daudelako. Honek harrapatu izan bagintu honezkero duela zenbat urte, hogei urte? Ekiz? Igual, duela urte, bai, nik uste pasako nula kalabozua nahiko denbora adin horrekin harrapatu izan banindu. Hombre, ereda egia bain, hola holako engaino komunikazional bat edo badirudi sare sozialekin ta gaudela hola gure artean komunikatze ginela garai hortan hitz egiten genuen etxe guztia telefono bakarrekin eta ostia zaiago izan etxean sartuta. Nik ez dut uste aguantatuko nukenik. Gu bizi ginan bezala. Nerabe bat daukadala etxean, nire seme nagusiak 14 urte ditu eta latza, osea, eta hori, pixkatu zuak esaten duna, ez? Behintzat, komunikatu daitezke, porque denbora guztian daude ordenagailuakin, mobilakin, WhatsApp, ez dakit zer, gu gure garaian hori etzan ez existitzen, ez bazeunden kalean, ez zinen existitzen, baina literal. Orduan, ba, imaginatu. Ez zerbila el último grito zan, gara jartan. Zer? Imeila. Bai? Buau, ba, indikan ez zer, ni... Institutuan ginean, ez? Bai. Bai, zegoen. Bai, porque ni institutuan geundela, hasi nintzen lanean, eta orduan, hola egiten genuen. Ja. Mei, ez? Bueno, gazte garaita zizketan egia, nun ibilizate, azken hogeita pik urta hogeetan ezin da hola urbildu asko, baina egia da, koinziditu ez zutela, ikusentzunezko zinema munduan, baina zuk esate baterako munduari bueltatzeko eman dizkiozu. Aprobetxatzen bide batez. Bateria jotzen hasi zinen, bidaiatzen hasi hitzeko. Profesionalki. Arrazoi nagusia zen bidaiatzea eta orain arte nahiko ondo atea zait joa da. Orain ja pixkat kaleite nahi zait asuntua, baino bai. Azkeneko bira hola gehien gozatu dezuna zein izan da? Ze pentsatzen dut hasieran igual gauza berriak, konfiantzare hartu behar duzu, egia da zu hizkuntzarekin, ingelesarekin, bueno, nahiko ondo moldatu zea. Bueno. Horre konfiantza ematen du, baina... esperientzi berri horiek eta... Mexikanarekin hobeto mal moldatzen naiz ingelesarekin. Egia da, gehienetan Mexiko aipatzen duzu. Ba, ez dakiz zer dauka, baina naiz bakarra, holako... Ba, ozka bezala ite izu, eta orduan, ja, kutsatuta gelditzea, eta aterrapatuta, eta... Ba, ezka lagun gehiago la Mexikora juteianak tarteka, eta esate juteianak zenbein jute batzea, ja, nahezun bakarra da bueltatu, ezakiz maldizio, maderikazio botatzei zuten hor, ezakiz janaria dan, janaria igual ere, tekila, ezakiz zer dan, baino, bai, baino, bueno, urte, hola, jira guaien agoatzen detena, da, eateko diskoakin ingen, una, hasi ginela Mexikotikan, justo, gero estatu batutara igo ginean, hor Kalifornia, Nevada, egon ginean, Mexikora jetxi ginean berriz, gero New Orleansera jun ginean, hori guzti hori azaro, urria eta azaro artean, abenduan Japonea jun ginean, eta urtarrilean Txilera. The World Tour. We'll be right back.
Txilen gainera garai... Ez hori aurrekoan Urrengo... izan zen, bai. Orduan oraindikan hemen urtarrila zen, han udara betia, eta ba, hori bira hori izan zen laustia mora guztin. Hola, noizbait kontatu izan dizkiazu anekdotak, hola, kontatu daiteken baten bat, jo izan dezuten tokiak oso ezberdinak izan dira, baina normalki nortasuna handikoak. Baten bat hola bereziki gogoratzen dezula, o zapore oso ona edo benetan harritu zintulako edo oso gertaera estrambotiko bat okatut zitzaizulako. Ba, ezkagu bat zukola nahiko estrambotikoak, behin jo denun Tijuanan leku batean lurrak kris itezuna eta lau eso morrazian. Motxilak injo nu, baino, bueno. Ta gero beste behin gonbidatu gintuzten Cancunea jotzea. Hola, bueno, bazan aiotzinapako desagertuen urte urrenen batean, eta hola komobida batean. Eta, bueno, iritsi ginen Cancunea hor hotelazo guztiaien artean, etorri zan ba, kontzertua montatu zuena gure bila, eta eraman gintuen horrelako manglar erdi urbanizatu batetara, zala, ezakitzen bat pixuko hotel baten obra paralizatua, eta bertan montatu zuten hola jotzeko, bueno, txebiske bat, hola, etorri zan jende pila bat eta dena polizia zinguratuta. Hor Cancunen klubs. Eta hain zuten olako ekintza politiko bat, etorri zian desagertuen guraso batzuk, gau hortan egontza sobreviviente bat, eta, bueno, nahiko jebia izan zen. Osa, guapo alde batetik, atea zituzten ikurriñak, arrano beltzak, osa, zan flipa bat. Eta hori, eta gero bestalde batetik polizia horrez, zindarraite, baina, bueno, guapo. Osa, Cancun da mierda guzti horren erdian, ba, la resistanzeko parte izatea oso guapo izan zen. Eta Japonia? Japonia... Eskerretarik, hau, aztu zait kontatzen, eta Japonia, gazetezu egin. Dai. Pues Japonia flipe bat da. Japonia egizten zea jotzea, eta dago bateria montatua, zuk montatzen zuen bezala. Eta... Urrengo guna jutezea beste leku batetara eta berriro dago bateria zu montatzen zuen bezala. Eta azkeneko, ja, hirugarrenean turmanaiara jaizu. Ze gertatzen? Ah, bai, eske. Taldea ikusi bai etorri baino lehen, biratzen dituzte bideoak eta argazkiak, eta orduan montatzen dute dena, ja, taldeak montatzen duen bezala. Osea, hemen bezala, vamos, berdin. Osea, Mexiko nere, igual. Txosnatan iritsi eta txak, 5 estrellas. Ez hemen egia esan kristo nibera dakabe bai, ekipo atletikan eta profesional atletikan bai kristo nibela. Gero munduko leku beste leku batzutan. Hemen ongo ginen Japon eta beste leku askoren erdibidean. Asik ez goaz gizki. Leno, etari aipatu duzu ez duze kontzertutan, no? Zein aurra zaldu zeinala, en plan, surprise. Aipatu duzu, Bilbon, honun zan? Bai, eske ez dut goberatzen hau zuan izenak. Joder, lotxe ematen ditu. Eske nire bai, baino Uribarri. Uribarri. Hostia. Uribarri. Uribarri hori zara bot, deustu inguruan, edo? Ez, justo udaletxe goian dagoen auzo bat. Eta? Ba, horko festazian, ohitura daukagu ara juteko, zen nik klaseak ematen ditut horre gertuko eskola batean, bueno, ematen dituen, eta bueno, ba, gurasoekin eta angumeekin eta nola harreman oso ona daukagun, ba, festa horietara beti juteko, ohitura daukagu. Eta urte horretan jo ginen da hauekin topatu ginen, sorpresaz. Bueno, holako junta dizuak erra dira, ez? Hala ere, zinema gintzan elkartopo egin dezute, aipatu dezute, muga aipatu dezute. Mugaldekoak. Mugaldekoak, beste kointzidentzirik izan dezue? Beste behin ikusi ginen ETV-en, baina ez dakiz zertara joan nintzen ni, zuan zeudela. Ni daukatorlako nebulosa bat. Ze, hori galdetu nahi nizun, bateriari egurra ematen diozu, baina badaukazu beste bilbide profesional bat. Ez, mikroak erabiltzen dituzu, bieratara, oantxe aipatu duzu. Zenbat, eta atuako zezu, mikroa jartzen ibiltzea, beste norbaitentzako edo zure baterierako. Ba, bueno, hortxe, pixkez dira oso kompatibleak egia esan, birak eta rodajeak... Rodaje batean zeiten dezuzuk? Nik jantzitegia egiten dut.
jantzita erantzi alegia. Ematen bat, bilutxik ikusten baldin badegu, ez? Zolako zen. Kontatu, ba, a ber, zer da, ba, jantzitean aritzen den batek zer egiten du? Ba, segun... Erabaki, ez? Ze daraman pertsona bakoitzak eta... Hori da, eta kontrolatu kontinuidadea berrakorra ondo daramala, askotan, segun ba, programa bat iten nahi bazea, ba, aurkezle guztiak txukun eta ondo jutea. Markak eta lortu behar dira. Epokako peli bat iten nahi batzea, ba, lehenengo egin arropa, ze askotan ez dago behar dezuna. Beste zati bat alokatu eta gero kontrolatu dena ondo dijola bere lekuan eta bere momentuan. Eta tokatu zaizun jantzi xelebrena edo izu prestatu egokitu hauek edo karakterizatu ezakin nola? Ode, pusin nitun ezakizten bat temporada, bai, semanita, ba, pentsatu. Osea, tokatu zai desde Ekin Afrika, hasta bi autobus figurante etorri eta soldado errepublikanuak egin, denetarik, vampiruak. Ba, telebista zaiala, ez dakit, ni bereziki interesatuta nago eta jakineko nuke, iruditzen zait, Getariren kasuan, behintzat, sareetatik jarraitzen duguna, telebistaz ere bai, baina sareetan nik uste, bazaudela loraldi, edo behintzat, espantsio momentu bat, ez dut, ostias, Getari zenbat proiektutan dabil? Nola iristen da emakume hau egunaren bukaerara? Helduleku bat ema eguzu, nondik hasi gaitezke, pixka bat... A behar, egia da orain oso lanpetuta nabilela, baina beti egon naiz lanean. Osea, pixka eta morru ematen ditorrek, ze jende askok pentsatzen du nola telebistan etzaren agertzen, ba, ez duzula lanik, o beste zeo zertan ibiliko zari lanik, 17 urterekin hasi nintzen telebistan, eta antzerkian, eta ordutik hortan jarraitzen dut. Baina, karo, ez bazara ezaguna, ez, edo ez bazara telebistan agertzen, ba, hori ematen du. Eta horri pixka eta amorratzen hau, baina, bueno, bai, egia da orain telebistan nagoen ez, bapatean jendea pentsatzen du, ba, hori, inoiz baino lan gehiago daukadala. Egia da, antzerkiaren mundua, ez dakit, publikoa, ez da oso, publikoa baino, gizartea ez da oso eskerroneko antzerkiarekin, esan genezake. Ze, badirudi askotan antzerkia dagoela, ez dut esango balio gutxiagorekin baizik eta telebistak ia dena akaparatzen du eta antzerkia, ez? Akaso sormen gehiago eta interpretaziorako, ez? Bidea zabaltzen duen hori pixka bat aztuta dukagu ezakagu behar bezalako iturarik? Bai, ze pasatzeo? Bueno, hemen nahiko itura dago antzerkira juteko, baina honik uste dute pixka gehiago egin daitekela ere. Bai, osea, apostu egin nahi dugu gure Euskal Herriko aktoren gatik, eta Euskal Herriko kulturan gatik, eta gero iristen danean momentua, ez, gure aldetik jartzeko ez dugu egiten. Eta, bueno, ba, nik hemendik esan nahiko nuke hori, ba, jende animatu dadila, ez, bai Euskal Zinema ikustera, bai Euskal Antzerkia ikustera, eta ez bakarrek telebista edo telesailak. Hala ere, pixkat zure ibilbidea zatika hartuta, eta denboran jauzi eginda, antzerkia ipatu dugu, baina gauzak aldatu dira, baldintzak hobeagoak edo diferenteak dira esate baterako momentu honetan zinemara iritsien erlauntza proiektu bezalako, ez dakit. Beste garai batzutan lortuko litzake, ez? Nola ikusten duzu, ez dakit? Baldintzak orain nik uste okerragoa diala, lehen baino okerragoak. Baina, bueno, eske garai bakoitzan garaiari dagokiona, ez? Esan edo ez daude orain ere diru launtza hondirik, orduan proiektuak ere txikiagoak izan behar dira, eta bat daukagunarekin alduguna egiten dugu, eh? Errantza bezalako pelikula bat beste garai batean egitea posible da, noski baietz. Baina, bueno, nik uste orain dela momenturik onena, ze orain da dirurik ez dagoenean. Osa, esan ez da dirurik egon pelikula hori egiteko. Bai, orain da momentua gauza txikiak egiteko, ez? Hori da, eta gure artean lan egiteko, eta gure gauza txikiak egiteko. Bai, hori galdetu nahi izun, haber, garaiak aldatzen ari diren funtzionatzeko eran, zehia da bonantza garaiak egon du dira, baina diru poltsa handiagoak egon du direnean, ba, kaso proiektu jakin batzuk izan dira, ez? Ba, finantzatuak izan direnak, edo handalakoak. Orain badirudi, sormen gehiago badagoela, kaso da, usuak aipatzen zuna, ez? Proiektu txikiagoak direnak aurrera ateratzeko gaitasuna dutela, ez dakit, digitalizazio garaiak ere, hortarako ere aukera gehiago eman ditu alako. Bai, eta bueno, plataformak, ez? Horrek ere pixka laguntzen du, porque
pelikula sortu nahi baldin badezu eta ez badaukazu diru laguntzarik, ba orain behintzat badaude plataforma horiek pelikula saldu eta jendeari gerturatzeko zure produktori, ez? Pentsatu eta lare horren jende gehienak esango izela, baizu, barre librean, hau eta beste, zanet, nola dara mazu ospearen konturi? Ez pentsadala horren besterako, ez. A ber, egia da, nik nabaritu detela, sare sozialetan daula, derrepente jarraitzaile askoz dere gehiago ditu dela, baina ez dauka bestelako eraginik, osea, inork ez dit txaparik ematen, inork ez dit ezer esaten, momentuz. Ez que maskariak injutetzea, hori maskariak gatik handa. Ez, nik uste hori dela parterik itxusiena, ez, lanbide honetan. Osea, que, hola gelditzen banaiz, niretzako ja nahiko. Hola gelditzen banaiz esan nahi, zu, kitxo, zure karrera... Bukatuz, 2020an, bueno, getarik jubilatzen da. Hemendik aurrera... Jubilatu ez, baina esanet maia hontan, ez? Osea, de repente imaginatu Madrilera jun pelikula bat egitera, o kriston serie bat egitera... Bueno... Nik ulertzeio, nik ulertzeizu, nik ulertzeio ez esanet. Hemen ondo nago etxean, etxekoekin, gertukoekin, goxo... Familia daukat ere, orduan oraindik kostatu iten zait. Egia da oso galdera tipikoa ez da, emakumea, semarabekin, profesionalki garatutakoa, zer zea superwoman bat. Eta bai, karo, eske bazea ez da. Bai, eske hola da. Baina, bueno, nire semeak zorionez aita badute. Eta jazta. Pentsatzen dut hor ekipoak, asko ekipo lanak. Total. Total, berak ere bidaiatzen du, orduan, beraz dagoenean ni arduratzen naiz, osea, ekipo total. Ekipo total. Bai. A ber, gaur monologo moralista ez divertigarri batekin nator, bale? Nere bikoteak esan da, cuidao. Baina berdintzait, ze kriston beharra daukat esateko esatera natorrena. Begira, gaur... Euskal Herriko guraso gehienei merituak entzera nator. Bai? Ez dakizue baina inguratuta nago, nire inguruan dana dia gurasoak medaita jartzen egun santu osoan. Aizte gogorra den guraso izatea. Medaita. Aizte ma sakrifizio inar diren, medaita. Aizte ma diru gastatzen egun guraso izan da. Medaita. Aber, barkatu esatearria, baina guraso izateak ez dauka inolako meriturik. Bi arrazoien gatik, lehenengoa. Edo zein izan daitekelako guraso, ez? Gaur egun, ama bat, aita batekin, bi ama beste aita batekin. Bueno, edo zeinekin, ez? Eta gero edo zein metodoa erabiliz, ere? Edo etika erabiliz, edo etika erabili gabe. Bai. Eta bigarrena, nahi dugulako, ekartzen ditugulako mundura ume horiek, ez? Inork ez gaitu behartzen. Inork ez digu pistola bat buruan jartzen, ez? Eski, jode, hosti, imaginatu. A ber, imaginatu, kaletik noa, ez? Eta derrepente, kriston txakurkaka erraldoi batekin topo egiten du. Eta ni kriston nazka ematen dian arren junda behatza sartzen diot, eta sudurrera gerturatzen dut, eta orduan normala den bezala botak egiten hasten naiz. Ba hori, zertarako hostia indet hori, ez? Osa, zertarako gerturatu dut behatza sudurrera. Ze espero nuen kaka horren handik, ze utxune betain nahi izan dut kaka horrekin. Eta batez ere, zergatik aserretzen ez kakarekin, utxunea betetzen ez duenean. Ze pentsatuko ote du Freud honen inguruan. Bueno, ba hori, guraso izateak ez daukala inolako meriturik. Ojo. A ber, kakarena evidentzia bat asaltzeko erabili dut, ez dut esan nahi aita edo ama izatea kaka badenik, ez? Osa, ber, kasu honetan, gurasoak behatza dira, ez? Eta umeak... Bueno, a ber, jode, liatzen ari naiz, bale? A ber, nineu, bi seme ditut. Bai, 7 eta 8 deitzen dira. Bueno, hortaz ez dut itzen gingo. 7 eta 8 deitzen dira, eta nik ekarri nituen mundura nik nahi izan nuelako. Ez? Nire bikoteak ere, baina batez ere nik, ez gaitezen engainatu. Eta soberan genekien biak,
ba, ume bat ekartzea kriston lana zela, umeak ba, negar pila bat egiten dutelako, kaka pila bat eta lo gutxi. Eta beraiekin maite mintzen hasten zarenean, ba, justo momentu horretan, dios, korrika egiten ikasten dute. Eta bigarren maitasun taupada datorrenean, dios, haien erabakiak hartzen hasten dira. Eta hirugarren negozia maite mintzen zaudela, nera bezaroa iristen da. Eta orduan jaztakizu berriro maite minduko zaren. Baina hori guztia jakinarren, aurrera egin genuen eta semeak ekarri genituen. Horregatik ez zaizki balio kexuka dabiltzan guraso hoiek. Bizitzi ostia pentsatzen zenuten. Zertarako gerturatu duzu kaka sudurrera. Zuk ere baukazu ekipoa? Ni bakat ekipo. Zizengo, Ez bakarri bizitzan da, noso zaila da. Ekipoak ina zaila da, bakarrik zaila. Galdetu nahi nizuen, agian oso beste galdera tipikoa izango da. Garaiotan kultur industria ez, kinkalarrian dagoela, kristo guztia bezala ez. Egia da, bai teknikarien sektorea bisibilizatu egin da ez, askotan edo pantalla atzean, edo holtza atzean, edo aurrean, edo behintzat publikoaren atzean dagoen jende guzti hori ze goratan dagoen, holtza gainean aritzen zatenak ere bai. Hori dena intzat hartuta, galdera tipikoa baita ere. Emakume bezala, iruditzen zaizuez, egindako ibilbidean batetik agian esperientzia berazgarriagoak izan dituzuela, emakume izateagatik, ba, irudimenak gehi horabili behar delako, oztopoak gainditu behar direlako, baina akaso zapore txarreko gauzak ere bai. Ja, 40 urtera gerturatuta, nola ikuste dezute zuen burua? Getari, hor zentzu hortan ze, ba, okazu kontzientzi bat, ez dakit, ni behintzat horri bueltak ematen dizkiot ez modu alteratuan, bezik eta modu gero eta patxadatxuagoan, baina atzera begira jartzen naiz, eta, bueno, ez dakit gauza batzuk berbegiratu. Bai, nik uste eta aurrera pauso asko egin ditugula, baina bidea gelditzen zaigula. Bide, oraindik, arritz betetako bide bat gelditzen zaigula. Nire lan bidean adibidez, osea, goian dauden danak gizonezkoa dira oraindik. Eta sortzen diren pertsonai protagonista gehienak gizonezkoentzako izaten dira. Orduan, ba hori, derrepente erlauntza bezalako pelikula bat ez, protagonista guztiak emakumeak, emakumentzako egindako pelikula bat, nik uste tolako gauza gehiago behar ditugula. Eta gero gizon batek idatzia. Ez? Osa, posible dela, esan nahi danak batera jutea, baina nahia behar da. Taldean hitz hori egon daitekela, ez? Baina badaudela ohitura batzuk oso ohitura edo... Bueno, eta oso eroso daudela poltronan daudenak haien silloian eserita, ez? Kosta egiten zaie batzuei tokia egitea. Ba, bai. Ez, askotan esaten da, ez? Feminismoa ari da garatzen, esparru guztietara iristen, batzutan agian ez da hain ideologikoa edo ezagizik eta praktika konkretuetan, ez? Eta toki egitea ere bada, ez? Benetan feminista izan nahi badu norbeitek, ez? Claro, askotan nire buruari begiratzen dio pixka kanpotik, ez? Eta nik neu ditut oraindik ba gauzatxo batzuk aldatzeko. Eta, bueno, adibidez? Espero, bueno, gero eta gutxio egia da, baina, bueno, nire lan hain detelako ere. Porque niri umeak eta askatzea eta ba hori ikerreri aukera ematea ere bere aitaren papera eta jorratzeko ba nik ere egin behar izan dut nire lana. Esan, bueno, hau ekipo bada, zure partea ere egin behar duzu eta benga. Osea, konfiatu eta ba hori azkenean ez dakizula zergatik, baina motxilan daramazu. Eta bueno, ba landu behar da. Ardura o zaintza lan horiek oso ez dagoela gaizki, ez? Zaintzarako ez dakite gaitasuna edukitzea, ez? Empati kontuak, ardura, ingurua orekatuta egotea, ez? Komunitateari begirako ekarpen hori, baina ez oso enkasilatu gota gaude. Akaso amatasunari beldurra ere horregatik diogu, ez? Hainbatek. Ez? Badirudielako amatasunak beldurra ematen duela ez profesionalki bakarri baldintzatzen zaituela, baizik eta... Ez, emakume bezala. Emakume bezala... Pertsona bezala. Pertsona bezala nola eragin dizazuken, ez? Aldatu. Goiti bera. Bai, bai. Nei ez behiratu, Ketia... Zuk esan duzu, emakumeak, pertsonak, oen esan diazu, zatik guri ezigute galdetzen, eta euskaldun bezala,
Osa, gugea beti emakumeak. Osa, beti emakumea, ez? Olentzero bezala zakuakin, gu emakumea. Baina, euskaldun izatean zakua bai dakau. Ja, bi zaku. Bi zaku. Ba, gutxienez. Ba, hori da, gutxienez. Bi zaku gutxi, bi zaku de serie, hola. Ba. Bale, hala ere, pertsonak, emakumeak, erlauntza. Getari, saldu iguzu. Ekoizpena, arrazoi bategatik. Emakumeok ditugun bizibilbidean dauzkagun momentu ezberdinak. Eraldatzen gara asko. Amatasuna aipatu dugu, ez amatasuna. Bikote harremanak, bakarrik egote hori, emakume bat bakarrik, nola hongo za bakarrik bizitza honetan. Zer dakartzue? Ze mila historio elkarri gurutzatuta? Bueno, lehenengo gauza eta garrantzitsuena umorea dela. Osea, eta behar beharrezkoa daukagun laurain, ez, garai hauetan, zinemara junda barre egin, hori hasteko, baina gero badauka mezu nahiko potente bat, eta hitz egiten da pixka, ba, kuadrillaren inguruan, ez, zer den, bari, lagunak eta nola, nola, ba, lotzen gaituzten, nahiz eta gero igual bizitza bakoitzari alde batetik eraman, ez, ba, bakoitzak bere ibilbidea egin, nola, modu hola pixka eta astrapto batean beti gauden lotuta. Eta hauek elkartu egiten dira eskontzen daietako bat, eta elkartu egiten dira despedida de soltera bat egiteko, ez? Eta bueno, ba, derrepente, ba, hasten dira mai gainera gauzak botatzen, eta... bai, eta danak, ba, hori, estanda egiten du. Bakoitza badauka bere sekretutxoa, bakoitzak badauka besteari zeo zer leporatzeko, eta ordan pixkan liatu egiten da asuntoa. Ez dut gehiagi kontatu nahi. Ez dut nahi, baina bueno, hori, pixkan mezua da, azkenean, berdin duze gertatzen den lagun honak baldin bagera, ba hori, aurrera. Eta orain marra batzuk gaur, ale loko. Alo loko. Hor behintzatetzen egin? Beiran ork esaten duen garai batean baiarako sudur txolorik handiena zuena. Zendina aiz grisekoa! Pues... bueno, neskak, azteko notizi bat eman behar dizuet. Aurdu nau. Ze? Benetan? Gauza bat egingo dugu. Bakoitza kontatu ezala zerbait inoiz kuadrillari esatera ausartu ez dena. Zerbait ez zateko. Ez zarete horregon lagun moduan. Ez dinatu lertzen dena barrura, eta gero tomar por culo. Zer esan nahi izan duen? Utsipakean, ez joder, zer esan nahi izan duen? Aber, Leire, joan ma puta seme bat duen, eta darra jarra izkin bizitza guztian. Ere, bizitzak egonik politiena izurratu diazu, Guk! Ni ba, no, emendik hau desbariatzen nahi da. Zeinetok kabiltza. Guentxen hartuko dindo. Porfa, cariño, zemoz hilo goroño. Guemen kristo un juerga zarra montatzen nahi geixo. Un ambientillo! Leire zego triste, da ez izan lerda. Kendu un gainetik un estronzo di merda. Juan Masterri ote, di ez da merezi, porro eta jikeldo. Daler, zarazi! Garazi, bale! Gaurkoa ez du normala. Hemen inork ez du ezarrentzun, bale? Alokatu daiteke etxe bat erlauntz batekin barruan. Lasai, ez du narrizkutsua izango, bestela izango zidutenan. Ze polilla, be. Pelikula oso oso realista dela. Gara, nik uste dut jendeari hori dela gustatzen zaiona, ez? Egia da, usa, umorea egiteko pixkat, esperpentora junbartzen ala, baina gertatzen diren historioak eta kontatzen direnak oso oso realista dela. Eta gainera oso erresa da ere zinemara joeten danerako ba hori, sentitzea kontakturen bat, ez? Haietako batekin. Galdetu nahi nizuna zan. Edonorrentzako da bereziki emakumentzako umore dosi on batekin txute batekin ateratzen zea pelikulatik. Bai, osea, edozein jendeke. Zu lau gizonekin juntzinan, ez? Aurrekoan. Zer iruditu zitzaien? Zein da feedbacka? Flipatu intzuten. Gustatu zitzaien. Bai, gustatu. Eske ezte inorrez hautzen gustatu etzaiona egia esan. Oso arina da. Hombre, ba, nik espero baiet. Bueno. Nik espero baiet. Oso arina da, barra iten dezu, more pila badago, eta gero, ba, bukaeran, badauka bere dramita momentua, nik uste da kala danetik. Oso freskoa da ere, kamaren mano grabak eta, ba, hori, mugimendu askorekin. Nik uste oso ondoa gola. Nik uste gogoa, ezkat.
Ba... Zure ibilbideoko proiektu gogokoena, gehien disfrutatu dezuna, edo behintzat ospetsuena izango da, horrelako katzen duzu? Ba, ez dakit, ez dakit. Gehien gozatu dudana ziurrenik ez, zen nik gozatu antzerkiarekin gozatzen dut. Eta zinema bai gustatzen zait, eta beste mundua da, baina ni beti esaten den naizela antzokiko animali bat. Antzokian jubilatuko zeinake, beraz? Bai, gustor asko. Eta zuk, bateria jotzen 70 urte arte edo? Jo, ba, alba da, Viola Smith bezala, 107 urte da. 107, egia da. Nik uste gaitasuna izango dezula. Ez dakit, hainbeste bizikotea izan baino. Urteari begira jarrita, egia da jirak bertan bera, zuzenekoak bertan bera, asko behintzat, orain bai. Ikusteke... Bueno, haintxeatea dugu single bat, aurrek urtean grabatu genitun bi bertsiokin, eta horren aitzakiakin edo, bueno, saiatuko gea, badaukagu antolatua gabonetarako 6 kontzertuko bira bat. Momentuz, hola, publikoa dena da, Victoria Eugenia Animar deuna, urtarria 6an. Eta gero, ba, beste batzuk, espero, urrengo egunetan kontatu alizatea. Eta dena ondo badoa, eske, bain, garai hobetan... Bai, hain gora beratxu dena. Bai, ba, bi labete falta dira, eta mendika, ferzak iguet zizengo deun, ba, bi labete barru, ea. Baina dena ondo badijoa eta denako ondo portatze bagea eta kurba hostioi beraka mantentze badeu, ba joko ditugu kontzertu batzuk gabona hueltan. Eta hola? Yeah.
Ba, oraindik egu berriak ez dira iritsi, baina ja ezagite egu berri giroan laister sartuko da. Argizerria jarri dituzte, ez dugu. Joiz baino lehenago. Baina ze uste dute? Nik sinatu nun papertxo bat, esan ez, aurten ez genitu lan nahi. Ez dizute kasoen? Ez. Ez uste dute, tio. Eta hori telebistan agertzen naizela, Bale, pixka tortera jarriko naiz. Orduan, urte hau nahiko txatxua izan da, eta bueno, bukaeran... Bueno, alde batzutatik, beste batzutatik interesgarria. Utz ezagun hor. Alde hon batzuk izan ditu? Baten bat, egira degirazten bat zara, igual. Xua, baten bat? Bai, ni baten bat, bai. Kontatu guzu edo... Txak, gordeta uzten duzu. Bai, eske aurten dena oso pribatua, etxe barrukoa. Akizu, konfinamentu gara itakoa. Alare, galdera orteragoa bat botako dizuet. Bueno, egu berriak, eta beste, bueno, datorren urtea zaigut sondo nola datorrekoa, baina zer egingo zenukete gustora? Nik super argi daukat bidaiatu. Osa, bidaiatu, oporrak hartu, baina opor luzeak eta desagertu. Nik bidaiatu al Badajotzera. Eta... Badajotz? Eta Badajotzera. Badajotzera jongo nintzake, bai. Baina, edo, bueno, lagunak ikustera, baina, bai. Bueno, gu bagen euken olako aurreko apirian jumar ginen Australira, abenduan Japonea juteko asuma genuen, Kubara ere. Hau dena da enbidia emateko, eh? Ez, enbidia bai, kriston enbidia! Bukere programatuta gen euskan, begira, ninakan abuztua libre guztiz. Eta igual zan, lehenengo abuztua ez dakizen bat urtetan libre neukala. Eta programatuta gen euken ola familiakin, ba, Albaniarako bidai bat. Ba hori. Bertan bera dana, eta orduan daukat Albania hor denbora guztian, niri deika. Bueno, pentsa gauzak ondo bidean joan da, bintzat aukera hori edukiko ez dutela, beraz. Esperezagun. Galdera pendiente geratu dana izan da, aber, positibo izatea dan garai hauetako estigma. Aber, nola inguruan zula, nola eramaten dan rollo hori. Osa, leheno bere garaian iesagin hasi izan bezala rolloa ez, como ez, como el tifus, ola lepra. Ah, pentsatzen un positibo izatea de ser una persona positiva. Ez, positibo ematea. Positibo en COVID. Bueno, ba, bizitza osoan esan digute positiboak izan behar ginela, eta orain justo kontrakoa, eh? Negatiboa izan behar ginela. Eta orain negatiboak izan behar dugu, pues toma, ea. Eta ez zaizue pasa inguruan... ezakit, kezka handia duki, edo gurasoen gatik, etona mona, ezakit, ez, nik uste lehen aipatzen genuna, nekea, polikiago pentsatu, despistatzen gela da, kezka asko batera. Ez zeiz hori pasa, ez hori... Nien naiz egon kezkatuta egia esan, nahiko lasai egon naiz, egia da gurasoak ere nahiko urruti eukiditu dela, eta bueno, jende nagusia ez daukadala inguruan, baina orain oso lanpetutan adilela, gertatu zait hori, semea egon dela positiboz inguratuta, eta etxean egon behar duela 10 egunez, eta ni exiliatu behar izan dut, aman etxera. Bai, bildurra ematen zidala hori... Ba, eta zenbat egunetarako exilio tokatzen zaizu? 10 egun. Ba, pentsa ez? 10 egun dana ondo ertetzen bada, eh? Osa, positibo ematen badu berak ere, ba, ja, movidon, porque orduan nire mutilak ere egin beharko luke, seme txikiak, ez dakit zer, oza, ez dakit zen, noiz arte luzatu ahal izango zen mobida guztia. Bai, nahi ez zaitu sogertu tokatu, eta ez akatolako ez da beldur berezirik, ez da paranoiko berezirik inguruan ere ez. Egia esan, nahi erratu oso luze batean bildur gehien eman diate poliziek. Osa, virusa baino askoz gehiago, bai, eta hori, ba... Restrikzio guzti horiek bai, argi urdin bat ikuste eta baino bai horrek ematei beldur gehiena, gero ez dakit irutze zait, arriskua nun nahi daola eta ez da bakarriko COVID-aren gatik, bai, ez dakit. Hori aipatzen dezula, ia da oso egoera bereziak bizizan ditugula eta ikusita, ez, azken hamarkadak, ez, ze gogorrak izan diren. Ez naiz eta Europa, ez? Europako gizarte batean bizi, ez? Itxuraz, ahalmen ekonomikoz, baina oso egora bortitzak. Ez dizu asko txokatu konfinamendu garaiak, eta zuk aipatzen zen duena, polizia kopuru handia, polizia kopuru handia, gainera, ba hori, balkoietan ere.
Horrek izutu nahu, bestea baino gehiago. Niri ere. Osa, uniformea daukaten poliziek... Bueno, zutu edo baldintzatu zaitzakete, baina kezka hori, ez? Balkoietako polizia hori... Entxibatu izatea, bazen zehose superlotxagarria eta sozialki oso gaizki ikusia, eta horren bapatean entxibatuak badira holako salbatzaileak, ez? Eta niri hori mugimendu, osea ikuspegi mugimendu hori oso arriskutsu egitzen zait. Eta ba, akaso tota. Igual norberaren edo behintzat gizartaren alde kutrena ere atera da. Bai. Bai, nik uste torre... Baliatu da, jende asko baliatu da goeraz, ez? Azaleratu ditugu gure miseria guztiak, osea... Bai, nik bizi izan ditut egoera batzuk oso lotxagarriak. Bai, kalean bizilagunekin... Aurrekin kalera ateratzagatik... Aurrekin... Bai. Alde kutre edo, gizarten alde ilun bat, ez? Oso agerian geratu da. Txungoena, nik ezin baduzu zergatik atera bat ez zuen, osea... Zuk egin uste dezuna eta utzi nire egiten ere bizitza, ez? Osa... Bai, benetan gerra egora batek lertuko balu. Ez que nik aspaldi izan nun, hau zala irugarren gerrate mundiala, 2.0, baina irugarren gerrate mundial bat. Berrituta, ez, desberdina, bai, bakteriologikoa, baina... Ni badut teoria bat, bai, eta horren... Teoria, a ber, teoria zaki, baina posizionamendu oso ezberdinak egondu direla, ez da? Eta ikusi dugu nola baita askatasun individuala aldarrikatuz jende batek ez konfinamenduaren kontra egin baizik eta uko egiten diola, ez? Behintzate arrisku, osasun arrisku hori dagoenik eta norbera askatasuna aurretik, ez? Jarri izan duela, horri erantzi, oroar uko egiten diona egorau irreala dela, engainu bat dela esaten dutenak, negazionistak deitzen bai, zeiz. Bai. Ditugun horiek. Aber, ni horrekin ere enago ados, osea, hortarako ditugu profesionalak, ez? Eta erabakitzen baldin badute horrela izan behar dula, nahiz eta izorratu, ba hori, tokatzen zaigu, ba hori, egitea esaten digutena. Baina ez duzu sentitu batzutan zerbaitekin zalantza, eta zalantza hori adierazteko akaso inseguridadea edo... Beldurra aipatzeko, bai, segun ez zara aipatu ezkero agian oso... Eske polarizatzen nahi da asko, edo jaten duzu pastel guztia hola osorik, edo zea negazionista, ez? Eta, bueno, baldima daukazuelako pentsamendu minimamente kritiko bat, eta daukazu tendentzia hori iriste zaizun gauzak, ba, buelta bat ematea eta erabakitzea zertan sinistezun, eta zertan ez, eta zerekin zauden ados, eta zerekin ez, uf, negazionista, eta ez da hori, ez, ba, beste guztiarekin bezala, aldezu eukizure iritzia, eta igual ez da sistemaren berdina, eta ez da guztiz kontrakua ere, ez, orduan, ba, hor, gris eskala guzti hori ez da ikusten, ez, oain dago oso polarizatua dena, edo jaten zu dena, ozea, negazionista, ba, bueno. Bai, hori da pixka bat estatu batutan bezala, ez? Trump ez da atera, eta badirudi, garaipen bat bezala, eta Joe Biden aterako da. Bai. Eta, ze ondo, eta... Naiz, Trumpek irabazi zuenean, ere haman etxera igo nintzala, eta... Trumpek galdu du, ez dakit zer, eta esan nio, jo, ze fuerte, posten garela beste tiporrek irabazi du lako. Osa, eta da, bauri, konformatzen, esan nio, nos konformamos con Guatemala. Ez? Nos konformamos con Guatemala, bai. Podia hasi guate peor. Estatu batutan egon Trumpek irabazi zuenean. Eta ze esperientzia izan zen? Oso fuertea. Surrealista, ez? Oso fuertea, bai. Bai, junginan hola faltzea garito batea election day iluntzean, hor kontaketetan ari zianean, eta hostia. Uf, klinez banaketa zeon, ordena neharrez, tio, eta urrengo gunean kalera atera, take us with you, please. Hose, nahi zuten gure maletan sartu denek. Tankain. Ai, oso jebia izan zen, eta guk handikan biegunetan ospain genuen, eta bai, gero bueltatu geha, bai. Egia da Trump showman handia izan dela, baina gero alako aldaketa, obera ez da joan, baina asko zokerrera ere, egia da Mexikon hor arresi bat erekitzeko asmoa zuela, baina...
Baina telebista hori nahiko jebia izan zen. Baina telebista plato bat ematen du, zeren metro batzuk bakarrik eraiki ditu. Ze Trumpek esaten zen hori Mexiko korrenduko zuela. Ba, arresia bat zegoen, nigo nintzen lehenago eta bat zegoen hor arresia. Esi bat bat zegoen. Ja, ume horiek banantzen zituztela haien gurasoen gandik eta sartzen zituzten alako kaiola batzuetan. Hori egia zan? Porque hori bai dala jebia. Ba, nigo gurutzatu dut batzutan muga hori, Tijuanako muga hori. Eta gurutzatu dut kotxez, gurutzatu dut oinez. Gora eta bera, eta bai, osea, edozen gauza terrorifiko kontatzei zuten aleku hortakoa egia da. Bai, bai berez, Estatu Batuak nahiko, eta Mexiko, esan edut, ez? Nahiko inguru latzak dira. Eta jendea ere lastua dago, ez? Oso gorra da hor, bai. Jendea gogortuta dago, azalgo gorrekoa dira. Uf, bai, zerra medio. Kokodrilo modukoak. Bai. Aipatu duzu oso polarizatuta dagoela dena, orain dator bigarren raunda. Txertoarekin. Txertoarekin, a ber, karo, ea ze pasatzen den, Frantzian esan dute honezkero, derrigorrezkoa izango dela aurrak eskolara eramateko. Ez nuke esango hemen kapaz ez direnik hori iragartzeko. Nik ez daukat aurrik. Eta aurrak bakarrik. Derrigortasunera joko dutela. Titular bat zen, titular suelto bat bota dut, baina garai hoietara iritsiko gara, hau da. Bete beharra ez dela izango bakarrik zergak ordaintzea, ez? Era aldaketa bat badator, bai. Eta orduan karnet ezberdinak eskatuko izkigute, ez? Noski, baina ja bagaude... Eta orduan txipa sartuko digute. Bueno, orain badugu txipa gainean, dene dara magu mugikorra. Eta oso zaila ez eukitzea, ni bauka lagun bat, zuker ezagutzezuna, ez daukana mugikorrik. Eta... Bueno, bere lagunekin komunikatzeko moldatzen da oso ondo, baina iristen denean paroko ofizinara, ba, eskatze diote mugikor bat, zeren dena egiten da mezu bidez, eta berak ez dauka mugikorrik. Osa, esan nahi, ja behartzen gaituzte txip bat eramaten gurekin gainera. Osa, gurekin gure gainean beti. Orduan, ja, sartzea, urrengo, edo txertoarena, tranquilamente. Bai, eske, esate duten arabera, kristona dator. Covidetik ezagit. Pandemia hitza ere oso pixuzkoa da. Pandemia izurria, bueno, egia da, ba, datu batzutatik gora horrela kalifikatzen dela. Baina datorrena ematen duenez, ba, fase nahiko gogorra izango da, ez? Horren konfinamendua, talako historiekin, ez? Gora beran, izketa gaiak horiek dira. Baina datorrena da, lanik ez dela egongo... Hipotekak ordaintzeko jendeak arazoak izango ditula, alokairuen prezio ere... Bai, crack bat. Bai, kriston krisia handi bat, bai. Bueno, eta orduan crack egin aurretik, pues parranda bat imarko dugu. Hombre, eta... Parranda beti. Parrandak sendatik... Lehen aipatzen genuen, humorea soz. Sendatik gaitu. Humorea soz, humorea. Bai. Humorea bai, krisian dago. Bistrati biratuzu, argi urdinak ikusten ditugu. Bai, argi urdinak ikusten ditugu everywhere. Argi, bai, zerbait esan eta argi urdinak eta... Argi urdinak non nahi. Baina sos humorea. Humorea da gelditzen zaigun bakarra, tio. Esparru askotan gelditzen zaigun bakarra. Eta nik uste krisian dagoela ere humorea, eh? Ez daki jendea da bilelako pixkat... Pixkat krispatuta. Aserreago, krispatuta, sensibleago... Baina, jo, humorearekin ez daukagu bat ere malgutasunik, ez? Osa, ala minimaia saltiten dugu. Ez, bueno, lasai, txiste badala, o broma badala. Bai, eta gero, ez, segun nork darabilen humoreare, egurra partitzeko errexago, ez? Bai. Egurra jasotzeko errexago. Bai, drama hundia. Bai. Humorea respetatu, marra. Broma gutxi humorearekin. Broma gutxi. Humorez esaten dizuen, errez esaten da, sos humorea eta izak izer, baina, Frantzian ikusi ez dute Mahomaren karikatura bat ateratzen da makoitzean, ze pasatzen den. Mundua ez dago, hain sos humore horregatik izaten, non? Hori, gure. Bai, jendea bere ala mintzen da, eta oso zaila da humorea egiten. Osa, beti dagoelako... Ba hori... Humorea politikoa delako. Baita, gero rollo politikamente korrekto, mierda hori... Humorea beti da politikoa, igual du... Hori ba. Eta beti da inkorrektoa, bestela ez daka grazia putarik. A ber, eske... Bai.
movida da umorea gustatzen zaigula, gustatzen etzaigunera arte, ez? Eta nor jartzen duen neurria, hor, zeinek erabakitzen du, zer dagoen ondo, zer ez, eske, ezin dizkiogu mugak jarri umoreari, osea, ez. Gertatu zaizu inoiz ikusi ez dakitu umorezko zerbait, eta desatxe egin. Noski. Bai. Eta orduan, ze... Baina nire iritzia da, osea, ez dut inoiz sekula inor salatuko txiste txar bat botatzea batik. Ez ni pentsatzet ez dela niretzako umorea, eta jazta, no? Esaten dut, zeren asko ikusten da, eta feminismoaren lehen horregatik aipatzen dizuen, eh? Batzutan ez zote gabiltzan oso zorrotz gauza batzuekiko, gero gugeu ere, gure buru ere akotatzeran jori izten garelako. Zer da politikoki korrektua, ez... Ni nahiko astua naiz egia esan, bai, eta orduan, ba, bira, parrite, feminismoaz ere batzuetan, inklusibemente. Bai, ada, gainera nik usteet, osea, bakoitzak erabakiko dula, ez? Zertaz barre egin eta zertaz, ez? Eta, ba, eske askotan ez duzu ez da zuk erabakitzen, badaude gauza grazia egite izutenak, eta beste batzuk ez, eta... Bueno, ba, janaria bezala, dena ez zaizu gustatzen, baina denetarik egon behar da, beste norbaiti gustatuko zaiolako. Hori da. Zuma jabean, tio, ke pasa? jartzen dugu ONG bat edo lagu zuzen? Super majestia! ONG bat sortzen badegu? Eze, baina ze... Sosu morea. Sosu morea, ba. Nik ustete... Humore sosoa. Sosu morea punto kop. Kop? Kop amenstrual. Bueno, pues ikusita ze gara izaila dato zen, horrengo paranda nola irudikatze dezute, askatasunean. Bai, ba oso positibo. Nik uste tardo botil bat, erosiko tela baita. Ba, bai. Noiz da horrengo parranda? Orain? Ba. Bueno, ba, ikusitakoak eta entzuntakoak entzun da, ardo botilara ez da joango ba? Aio!